Kaixo berriazale. Agirre lehendakariaren duela 75 urteko arrastoi jarraiki, hemendik minutu gutxira trele borren ipiniko dut oina. Bapo janda gainera, norbaitek hemen utzitako fruta erretilu bat berdindu berri baitut. Tripako minez nabilorain, hori bai, ez dakit zagar eta platan horiek bere onenean zeuden. Egia esan, ez daramat oso dieta itxurozoa Berlin utzi nuenetik. Baina irakurri dudan ez, Rion dauden atletazko ere ez da biltza asko zede. Hiri olimpikoan, usadioak agindu moduan, 24 ordu zabali dagoen McDonald's bat dago. Eta usadioak agindu moduan, zentzuduna dirudina baino, atleta gehiago ari omen dira tentaldian erortzen. Usain Boltek, bere biografoari esan zion, 2008ko olimpiar jokoak egunean 100 McNuggets, oilasko puska janez igaro zituela. Domina mordoa irabazitako Ryan Lochte, igerilariari sinetzi berba diogu, Pekinen urte hartan egindako bere otordu guztiak McDonald's batean izan ziren. Halere, magro eta telerie lankidei galdetu beharko diet, ea McDonald'sek Rion benetan horrenbesterako mugimendu ote duen. Niri iruditzen zait, aldetek bere buruaderen irudigan berroa zabaldadin esaten dituzte horrelakoak, eta Usain Bolten McNuggetsekiko adikzioa ez dela horrenbesterako izango. Iritsi gara azkenean Trelleborgeko portura. Agirre lehendakariak trenez egin zuen ondoren Göteborgerantz. Ni diruz oso estu nabil ordea eta irudimena zukutu beharko dut nire bidea jarraitu nahi badut. Aio berriazale!